Abuztuaren 24 San Bartolome eguna da. 2021 urte honetan ere guztiok dakigun arrazoiak medio ez da egon errenterian San Bartolome jairik. Hala ere, Mertzede elizan ohiturari jarraituz mesa santua izan da eta santuari eskainitako ereserkia. San Bartolomeren ereserkia. Bertan izan dira besteak beste Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkate jauna eta Udal Korporazioko kide batzuk.
zen